Real zaleok ondo pentsatuta daukagu nola ospatu Champions League. Adi! Festa hasteko, zu artifizialik ez. Nahikoak izaten ditugu aste nagusian. Hobe dinamita leherketa on bat! Zue, baina, zer egin behar duzue? Hau San Mames da. Horregatik ba, lertu eta pikuta. Udan, txikitu behar dute ez, laguntzera gatoz. Ta ojo, kario handia diogu zela, Joni. Hemen txirabazi genion atletiki azken derbia. 1-3! Ondoren, gabarra aterako dugu. Atletiken gabarra Ibai Zabaletik, potro pare batekin. Idea ona, ez da gabarra urdina, ez marra txuri batzu pintatuta, txuri urdin! Begira, zeban Bilbota gerturatu dira gabarra ikustera. Ez erdoiltzeko atera dugu! Bilbotarrek kiroltasun handia dugu eta Realarekin anaikidetza lortzeko Donostiako sutearen bigarren mendeurrena ospatuko dugu. Berriro zu emanez. Tira laguno, guazen, alde zarretik anoetaraino, kiskali jota fuego!